Meningitis da gaixotasun bat, ez ohikoa, baina oso larria. Da inflamazioen bat meningeetan. Meningeak dira mintz batzu dakaguna eta garuna babesten digu. Eta izan daiteke eragiten da bai virusagatik, bai bakteriagatik. Eta larrienak bakteriagatik dira. Zeintzu dira bakteria ohikoak? Dira meningokokoa, da intzidentzia altuena dakana, eta bigarrena estreptokoko pneumonia edo neumokokoa. Zeintzu dazkate meningitisa frekuentzia handienakin? Badira, alde batetik ume bularrekoak, urte bat baino gutxio dakanak, beste aldetik dira preeskolarrak, bat eta 5 urte artean daukanak, eta gero beste frekuentzia handia dakatenak nerabeak, hauek dira, 15 urtetik gora, 24 urte arte. Eta zer sintoma dazkate, pixka sospetxa hartzeko eta etxean zerrekin geratu behar geha detektatzeko meningitis bat da. Adina guztietan sukarra. Sukarra da sintoma ohikoena, sukarra eta sukarra altua. Eta gero, ume txikiak zer dakate, normalian oso nahi dute denbora guztia lo egitea, irritabilitate ere bai batzuk badakate eta ezin da lasaitu amarekin eta botakakin, hori txikienak. Eta normalian, ja handienak, ja esaten dutena zer pasatzen zaie, esaten dute buruko mina daukatela, ja botakakin hasten dira, batzutan hori ere bai daude dekaimientokin, eta abar. Eta badaude bi sintomak, ez dira ohikoenak, baina azaltzen dutenean oso adi egon behar geha pizka detektatzeko. Bat da lepoko mina, eta normalian jende guztia badakizue, lepoko minan agertzen danean hori susmatu behar dugu meningitis bat dela. Eta beste aldian da petekiak. Petekiak dira azaletan azaltzen duten gorrilla edo ardoko koloreko mantxa batzuk, eta mantxa hauek ez dira desagertzen atxamarrekin. Orduan, azaltzen dutenean horrelako petekiak oso importantia da urgentzitara jutea, meningitis hori oso larria eta oso azkar dijoalako. Ze arrisku daka, badakigu hori meningitis komentatu dugun bezala, batzutan oso larria dira eta gaina oso azkar dijoaz. Orduan, arriskua gehiena eta garrantzitsuena da mortalitatea. Oso batzutan kursua oso fulminante da eta umeak naiz eta antibiotika jaso hiltzen dira. Eta izan da lehenengo gauzak hiltzeko umeen artean infekziogatik. Beste arriskuak, gero, orokorrean meningitis daka 4% mortalitatea. Hala eta guztiz ere bai umeak pasatzen dute meningitiaz eta batzutan dakate ondorio batzuk. Eta hau ere bai oso garrantzitsua da. Eta ondorioan artean dago gorreria eta beste batzuetan ere bai retraso mentala eta epilepsia eta abar. Orduan, dakagu meningitis berez da oso larria horregatik, bai mortalitatea handia dakalako eta beste aldetik ondorioak garrantzitsua daukalako. Nola prebenitu dezakegu? Komentatu duen bezala, antibiotikoak batzutan ez dira nahikoak, eta batzutan ere bai agertzerakoan ja pizka berandu da. Orduan, neurria garrantzitsuena da txertoak. Txertoak ikusi dugu eta gaur egun eta azken urtetan ikusten nahi geha nola meningitiseko tasa jaisten nahi dira eta hori da txertoaren esker. Orduan, batzuk desagertuta iaia daude, hemofiluseko meningitis adibidez oso bajua dago gaur egun, meningokoko zeko meningitisa ere bai eta bekoa ere bai ikusten nahi geha jaisten ari dela. Azken bolada honetan, ikusi genuen zerogrupo batzuk meningokokoa igotzen ari ziren eta ere bai txertoaren barruan jarri dute eta orain
ikusten nahi geha, babesten dugu eta ja prebenitzen dugu edo ez. Orduan, zer esan behar dugu honekin, ikerketari esker, txertoak aurrera jundia eta pizkanaka meningitis kontrolatzen nahi geha. Orduan, horregatik jarraitzen behar dugu gure umei txertoa jartzen eta OMS daka bere helburua da meningitisekin bukatzea 2030an.